Grabatzen ari garen unean hurrengo eguneko 7 eta 18 minutu diren honetan, atzo Bilboko Bizkaia pilotalekuan Aldaik eta Kapeianek Garai eta Gaminderen aurka jokatu zuten Bizkaia torneoko finalaren analisia egingo dugu. Garaipena Garai eta Gaminderentzat izan zen, 22 eta 19ko emaitzarekin norgehiagoka estu baten ostean gogoratuko dugu hauek txapelketan zehar jokatu zuten norgehiagokan ere Garai eta Gaminde irten zirela Garaie. Norgehiagokari dagokionez, hasieratik iruna launara arte norgehiagoka oso berdindua joan zen, oso akats handiak egin zituzten batez ere aurrelariek hasieran, baina atzelariak oso egoki ikusi genituen pilota ederki atzeratzen, asko gozatzen, eta hasiera batean behintzat nor baino nor gehiago. Gerora ordea gorriak galtzen hasi ziren eta hor egon zen norgehiagokaren gako nagusia, batez ere Andrea Kapeianek atzetikan asko jokatu bazuen ere Amaia Aldaik aurrean ez zuen bere egunik onena izan, pilota ongi mugitu zuen, baina unerik erabakigarrienetan akas handi xamar batzuk egin zituen hasiera horretan eta horrek asko kondenatu zuen bikote gorria. Gerora ordea ez zuten, inondik inora amore eman eta norgehiagoka gogortzen joan zen enean ere Garai eta Gaminderi kosta egin zitzaien, pixkanaka alere, azpimarratu beharrekoa da, enara Gamindek egin zuen norgehiagoka, laukizkoak sekulakoak eta bi eman zizkione pilotari, momentu batetik aurrera jada nagusitasunez aritu zen Kapeianen aurrean eta Andreak ongi eutsi zion, baina behar bada ez norgehiagoka irabazteko aina edo Aldairi aurreko kuadro horietan erosoago jokatzeko aina. Hala ere, 19 eta 13 ipini ziren aurretik, baina hortxe tantoak egin eta egin Aldaik bigarren zatian galdu ere egin zuen gutxixeago, baina esan dugu opari horiek kondenatu zutela batez ere bikote gorria, urdinek askoz ere gutxiago oparitu baitzuten, baina Aldaik ere tanto ederrak egin zituen eta horrek egin batean bizirik mantendu zuen bikote gorria, eta 21 eta 19kora arte, eta hor da 21 eta 19 aurretik ipini ziren Garai eta Gaminde, eta hor gero Aldaik egindako pare bat akatsekin amaitu zen finala 22 eta 19, beraz zorionak Garai eta Gaminderi Bizkaia torneoa irabazteagatik, eta hauxe izan da honen inguruan esan beharrekoa. Hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.